Koseirak eta 16 minutu pronostikoak betez Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak irabazi egin zieten atzo Donostiako Atano 3. pilotalekuan Laso eta Albizuri binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaskako 3. jardunaldiko 3. norgehiagokan 22 eta 20 amaitu zen norgehiagoka, gogora ezagun joan den asteburuan Lizarran irabazi egin zietela Lasok eta Albizuk Jaka eta Iztuetari, Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak berriz egun berean Oiartzunen galdu egin zuten Artola eta Imazen aurka 22 eta 19, beraz bi bikoteentzat bikote batentzat, kasu honetan Larrazabal Mari Ezkurrenarentzat ezinbestekoa zen atzoko garaipena, Laso eta Albizurentzat berriz aurrera pauso ikeragarria lidergoari zegokionez, eta honen bestez Laso eta Albizuren porrotonen ostean, ez da bikoterik geratzen binakako txapelketa nagusi honetan galdu ez duenik, hau da, ez ditu inork 3 jardunaldi hauetan 3 norgehiagokak irabazi, eta honekin ikusten da apur bat inoizko txapelketarik orekatuena izan daitekela hause. Hasieran hala ere, Laso eta Albizu jaun eta jabe izan ziren, badakigu Jon Mari Ezkurrenak sufritzen duela, batez ere atzetik eta atzean dominatu ezin duenen horietan, erabateko nagusitasuna ez duenean sufritu egiten du. Larrazabalek ere hori behar du, Jonek atzean dominatu eta berak aurrean aukera duenean bere abiadura horrekin erritmoa ezartzea, baina hasieran behintzate atzo etzen alakorik gertatu, jaun eta jabe izan ziren, ondorioz 12 eta 6 aurreratu ziren, naiz eta hasiera nahiko paretsua izan zen, eta, 12 eta 8 uste dut arkatu, 12 eta 8, eta, hor Unai Lasok lehen zati ikusgarria egin zuen, Jon Ander Albizu ere oso egoki eta egonkor ikusi genuen, askotan Jon Mari Ezkurrenari bizkarra erakutsiz, eta Iker Larrazabal berriz ezin norgehiagokan asentatuz, askoz ere gehiago ziren gorriak, horrek Iker erabat jokozkanpo utzi zuen, baina bigarren zati osoa geratzen zen oraindik ere, tanto luzea gogorrak izan ziren, eta ondorioz fisikoak asko esango zuela ere pentsatu genezakeen, ez? Horregatik, bigarren zati horretan, 16 eta 10 aurreratu ziren, hori izan zen behar bada alderik nabarmenena edo, hor Jonek ere pilota batzu galdu zituen, egia esan Mari Ezkurrena lehenengo zatiaren hasieran eta bigarrenaren hasieran ere etzen bat ere ongi fini-bili pilota asko gora joan zitzaizkion, eta bikotearen bizkarrezur muina Jon Mari Ezkurrena da, eta ezinbestean partidetan nagusi izan beharra dauka, baina atzo ez zuen alakorik lortu, eta ondorioz aldea hartu zuten. Baina gero, pixkanaka partidan ere asentatzen joan zen, lortu zuen, nolabait Unai Laso hasieran oso distiratsu ibili zen Laso pilotakada guztietan, defentsan ere, baina bigarren zati horretan nolabaitean lortu zuen, Bizkar eta Gerendien aurrelaria jokozkanpo uztea, eta ondorioz, bigarren tenaldira 18 eta 16, 18 eta 15 iritsi ziren, esan oso alde txikiarekin, eta azken zatia emozionantea izango zela bagenekien, gainera ordurako Jonek ere tanto ikusgarriak egin zituen, eta hor une erabakigarri bat egon zen, hain zuzen ere 16 eta 12 orain buruz ari naiz, baina izan zen tanto bat Jon Mari Ezkurrenak ezkerrez normalean ez gaude ohituta, Jon Mari Ezkurrena ezkerrez dejadak egitera ikusten, baina atzokoan egin zuen bat, eta hor batean Laso eta Albizu biak batera joan ziren, elkarrekin talka egin zuten, eta Unai Laso kolpe gogorra jaso zuen belaunean, gero Txema Urrutia medikuarekin ere aldageletara berari helduta sartu behar izan zuen, eta pentsatzen genuen behar bada ez zuela partida amaituko, baina azkenerako amaitzea lortu zuen, baina azken zati hori oso ezberdina izan zen, kasu honetan Jon Mari Ezkurrenak bizkarra erakutsi zion nabarmen xamar Jon Ander Albizuri, 20 eta 21 eta 19 joan ziren aurretik, eta azkenerako 22 eta 20 landutako garaipena, kostatako garaipena, baina meritu handikoa ere Larrazabal eta Mari Ezkurrenaren atzo, izan ere luzaroan atzetik joan ziren, psikologikoki eustea
etzen erraza izan eta aipatu behar dut unerik zaienetan hor Iker Larrazabalek izan zuelako txakalaldi txiki bat, apur bat partidatik irteteko ez da arrisku handiko uneak izan zituen, baina horre Jon Mari Ezkurrena joan zitzaion, bizkarretik heldu eta animatzera, oraindik ere partida amaitu etzela esatera, aurrera jarraitu zuen bikoteak, eta euren bidea egina ala azkenerako 22 iristea lortu zuten, eta hori ere aipagarria izan zen, atzoko norgehiagokan Mari Ezkurrena da, bikoteko veteranoa noski oso adierazkorra da, Jon Mari Ezkurrena berez, bikotearekin eta asko hitz egiten duen pilotaria, eta hori noski Iker Larrazabalek eskertuko du, eta hurrengo partidetan ere garrantzitsua izango da bien arteko komunikazioa. Beraz, une honetan, Lasok eta Albisu 2 punturekin jarraituko dute, Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak euren lehena lortu dute sailkapen nagusian. Gogoratu beraz, Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak 22, Lasok eta Albisuk 20 Donostian.